Haurrentzat literatura barandiladun eskailera bat bezalakoa da. Alde batetik eskailera da, gaitasun linguistiko, komunikatibo eta literario batzuk eskuratu behar ditugulako eta bideo hori egiten dugulako, baina bestalde batetik barandiladuna da, ze azkenen istorio baten bitartez egiten dugu, eta horrek ematen dio zentzua bideo horri, ez? Horregatik da hain garrantzitsua irakur zaletzea eta batez ere liburu literarioetara edo literaturara zaletzea. Gaiari buruz gehiago jakin nahi izan ezkero, hurrengo asteazkenean, urriaren 20an, arratsaldeko 5:00 aurrera, Erako YouTubeko kanalean ikusgai egongo da bideoa. Era, zure aukera!